farmazilari moduan sortu jatan aukera, egoiziak eskainiz estan, kolaborazio bat, eskatu zoztan, perura juteko niri iruditu jatan, eukidoulako nahiko harreman. Udaletxetik, eta beraien egin ditugulako ikastaro ezberdinak eta elikaduran inguruan, eta horregaitxek, eta arreman hona dakau, pentsakera berdina dakau, orduan, eskainiz esten. Neri konbidauz estan egoiziak, eta ni konbidatu neban ere. Izan da, superguai, esan nibilin egisa umiekin, esan sosten hori umiak egon gozia zela amak lan haitzen zuen bitxertian, eta justo ni umiekin ibilin nahi zudan, eta ikusi nagoen igual alzara izan aukera oso politxan eretzatu bai, eta horrego nahi izan makin. Jaten duguna gara, eta nik holako gauzak farmakuken lantzen ditut, baina gara hori baino eskoz begehiago. Eta elikadura azkenian da, totalmente nutrizion sekundaria esaten dana, lelengua da lelengua. Egotia babes bat, egotia, eta horren falta ondixak. Hori da gehien harritu gaituna. Ikusi duguna oso gogorra. Emakumien egoera babes falta, ez dau babesi umien egoera. Bai, ni bilinitzan hori gehien bat umiekin, eta ikusi neban izan zen hori. Zegoazela umiak handiela, hemengo umian igualak, eta dituztela behar berdinak, eta zoritxegaz ez dituztela baliabide berdinak, ez dakate askok eskubidea eskolara juteko, txiki-txikitatik lania hasten dira, ez dakate osasun zerbitzu arrunt bat, eta neskea txikixen egoera bai super saia, oso gogorra ikusteko, zelan ja txiki-txikitatik eskatzen jake edo exigitzen jake, zerbait hemen eskatala exigitzen. Ni nindoian zehan dago anemia handixa, eta parasitosis handixa ume horien artean, eta ni nindoian emotera ikustera, zelan dagoan elikaduran anemian tatu ema hori, eta gero erizain, mediko eta promotorak dira emakume batzuk, dirala medikua, erizaina eta promotora, izango bazan moduan auxiliar bat edo, eta familiakin harreman asko dakate, oso lan politxe ditzen dabe. Beraiekin gero bilera edo hitzaldi batzuk emoteko hori zelan hobetzeko. Elikadura mailan dakatela gure arazo berdina, dala lar kalte egiten duten gauzak, eta horrek enduta beste dana da, gu hemen moduaren, zelan jan beharko genduke, txerrikeri guztiak laga, elikagaiak ez diran guzti horrek eta kaltetzen gaitu guzti hori laga, eta gero daka unakin, Ni farmakoken beti dandu dut osasuna besti osasunakin batera, beste modu baten ezin da izan, eta horregaitzik lantzen du asko, bertakua, garaikua, gure osasunerako, eta guria ez dana, bidezko merkataritzakua, horrego aiziak lan handizia itzen dau, txokolatia, kafia hori ikusi dugu adibidez, oso herrialde pobriak, egun gara aldea txikizetan, oso pobriak oso, esan duguna, baina adibidez kafe eta kakaoa lantzen da, eta badakatean kooperatiba de komertzio justo, txokolate bat, dirua beraien gan gelditzen da, porque Perun dana eramaten dago gobernuak, absolutamente dana, beraieskak ez ebeltzen orduan, oso zaila da, egin duz hausnarketa politxak, bai ikusi duguna da, jendia, herriko jendiantzat, ume hoientzat, emakume hoientzat, deixen bat emakumiekin egon gara, bai umiak eta garrantzitsua oso potentia dela, egotia ONG bat hor, babes hori, zaintza hori, beraientzat pasada bada, jendiantzat bai.